Eta esan duzu dauela, kuartuek eta gero atzeko partean, kortea behan? Behin korti eta goize zabaize. Eta goiza baize be bai. Eta gero kamaria gorau? Kamari etxe parien. Etxean nengan, etxeko partean. Bai, kuartuen gainien kamaria. Patatiek, ipulak, hori izateko zinez, kamara zetako zan eta zabaile zetako zan. Arkak, dauz, garrize gortziteko arkak eta kutsak, kamaran, egitzen ziren. Gero kipulak esketxeko bauntziek eta abietan da ipinitxe be, kamaran. Artu ebe, kamaran. Txatanak esketxeko zerape, abetik abera. Piskatoran despensa moduen edera bitxesan kamari, ez da. Bentanape, zeriparik egozen, noiko libri, ez da. Orduen oso aixetute eguen, ez da, eurastute eguen,